Lysia escapisse, ostera mia, demora egin beharrez, mukuru betea. Ahalaz dudentako, lekerik ez leitea, mesea hain zale, yren leitekia. Mesea hain zale, yren leitekia. Malin baur dede, onte kare, sendako erien sendotzez entzetek erentzeko arra erioa ordu oraikoan ni aurrendako Katia, angesterioa, gogoa honar lezake, inaren kontrarioa, alta hortan erentzen da. Adio bostareo, adio.